lau hilabeteren ondoren, 52 saioren ondoren, gaur bokatuko da Kataluniako buruzagi subiranisten kontrako epaiketa hemen Gorenean. Arratsaldean, une mediatikoenetako bat, gehien itxaroten den unetako bat iritsiko da, akusatuek, 12 akusatuek, azken hitza hartzen dutenean. Bestetik, azkeneko defentsek, beraien ondorioak plazaratu dituzte, eta nabarmenenak izan dira bai Jordi Cuixarten abokatuarenak, Marina Rochenak, eta baita Carmen Forcadellen abokatuarenak, Olga Arderiunak. Biek nabarmendu dute, etzela biolentziarik egon, ezin zaiela matxinada delitua egotzi. Marina Rochek, Cuixarten abokatuak esan du, elkartze eskubidea, oinarrizko eskubide badela, eta Espainiaren batasunak ezin dituela oinarrizko eskubideak azpiratu. Bestetik, Arderiuk nabarmendu du, beti ahalbidetu izan dela Kataluniako parlamentuan independentziaz eztabaidatzea, eta hain zuzen Kataluniako parlamentuko mahaiko independentista zenean hasi zirela hori debekatzen. Bestetik, bai Arderiuk, bai Rochek, beraien bezeroen bakezaletasuna aldarrikatu dute.